Ikasketa teknikoetan eta osasunarekin lotutakoetan behar bada zereginik atseginena, jostagarriena eta probetxugarriena irakaskuntzako edota ikerkuntzako laborategian lan egitea izango da. Baina hainbat arrisku mota dago. Kimikoak, fisikoak, naiz biologikoak eta horregatik ahaztu ezin ditugun zenbat arau bete behar ditugu lanean edo ikasten ari garela, gure osasuna zein besteena arriskuan jarri nahi ez batugu. Autozainketa plana. Euskal Herriko Unibertsitateko laborategietan gure jarduerari ekin aurretik, gauden eraikina eta bertako autobabeserako plana ezagutu behar ditugu. Larrialdi irteerak non dauden jakitea beharrezkoa da. Irteera horiek errespetatu behar dira. Eraikina azkar ustea edo kaltetutako gunetik ateratzea eragotziko duten oztopoekin estali gabe. Eskura ditugun segurtasun elementuak non dauden jakin eta horiek erabiltzera ohitu behar dugu. Su itzailgailuak, sute-aho hornituak, segurtasun dutxak eta begiak garbitzekoak. Balizko larrialdi egoerak gutxitzeko eta kontrolatzeko balioko digute. Ohitura egokiak. Lanean hasi aurretik, praktika edo ikerketaren gidoia arretaz irakurri behar da. Kontsulta itzazu erabiliko diren substantzia kimikoi buruzko segurtasun datuen fitxak. Aurrez kontsultatu erabiliko dituzun tresnen eskuriburuak. Irakaslearen baimenik gabe, ez da inoiz esperimenturik egingo edo aldatuko. Nola funtzionatzen duen behar bezala jakin gabe, ez da sekula tresnarik erabiliko. Inork gainbegiratu edo lagundu gabe, laborategi batean pertsona bat bakarrik lanean aritzea saihestu behar da. Ile luzea jasota eduki behar da, eta ez da komenigarria, eraztunak edo eskumuturrekoak erabiltzea. Ez ezer jan, ez txiklerik ibiliaoan, eta ez ezer edan laborategian. Elikagaiak produktu kimikoekin kutsatzeko arriskua baitago. Laborategietan gizabidez jokatu, txantxarik egin gabe, korrika ibili, bultza edo oihu egin gabe, eta ez ahaztu Euskal Herriko Unibertsitateko eraikinetan ezin dela erre. Osasun arazoren bat baduzu, haurdun bazaude edo bularra ematen ari bazara, jarri harremanetan prebentzio zerbitzuaren osasun arloarekin. Norbera babesteko ekipamenduak. Laborategi batera sartu aurretik, bertako segurtasunaren inguruko eskakizunak ezagutu behar ditugu. Bereziki, norbera babesteko ekipamenduak erabiltzeko beharrarena. Zalantzarik izan ez gero, galdetu laborategiko arduradunari. Laborategi askotan, segurtasun betaurrekoak erabiltzea beharrezkoa da barruan gauden bitartean. Betaurrekoak erabilita, begiak produktu kimikoen zipristinetatik eta jaurtitako material solidoetatik babestuko ditugu. Eta gogoratu, ukipen leiharrak erabiltzea debekatuta dagoela kasu guztietan. Manta lanaita ez erabili behar da, eta beti itxita eramango da. Oinetakoek itxiak izan behar dute, eta ez da osagarri solterik erabiliko. Zapi edo bufandak esaterako. Beso eta zangoak osorik estaltzen dituzten jantziak erabiltzea gomentatzen da. Arrisku kimiko edo biologikoko kasu guztietan eskularruak erabiliko dira eskuak babesteko. Lan jakin batzuetarako arnas aparatua babestu beharko da, eta erabiltzen den agentearen arabera aukeratuko da babesa. Gainera, beste zenbait kasutan beharrezkoa izan daiteke babes bereziak erabiltzea. Maskara edo pantaila egokiak adibidez. Dagoen arriskuaren arabera. Lan guneak.
Lanerako eremuak beti garbi eta txukun egon behar du. Ez dira lanerako eremuan utziko diru zorro, bizkar poltza edo jantzien moduko objektu pertsonalak, eta ahal dela, laborategitik kanpo utziko dira. Lanerako maien gainean soilik, beharrezkoak diren produktuak utziko dira. Bitrinak lanerako erabiliko dira, ez produktuen biltegi moduan. Produktu kimikoen ahalik eta kopuru txikienak erabiliko ditugu, eta ahalik eta konzentraziorik basuenean. Ahal den produktu arriskutsu gutxien gordeko da laborategian, lehen gaiak naiz hondakinak. Produktu kimikoak eta disolbagarriak behar bezala, etiketatuta egongo dira eta toki egokian ordenatuta bilduko dira. Gazetarako bitrinak erabili, substantzia edo produktuak maneiatzeko tokirik egokienak baitira, batez ere, lurrunkorrak direnean. Agente biologikoekin lan egiten duzunean, kabina egokia erabili arrisku mailaren arabera. Laborategian lan egitea. Likidoak arretaz maneiatuko dira, isurtzea, eskuan erortzea, edo lanerako eremuan erortzea saiesteko. Pipeta erabiliz gero, ez da inoiz ahoarekin surgatu behar. Udare edo enbolo motako surgagailu egokiak erabili behar dira. Ontziaren irekidura, norberaren edo gainerako pertsonen aldetik kontrako aldera zuzendu behar da. Zenbait prozeduratan, erabilitako bero iturriak ere arrisku iturri izan daitezke. Batez ere, produktu suar beren ondoan. Urrundu egin beharko ditugu. Hondakinen kudeaketa. Apurtutako kristalezko materiala eta produktu kimikoak horretarako jarritako ontzi edo edukiontzi beresietan bilduko dira. Ez da arraskara izuri behar hondakin moduan tratatu daiteken produkturik. Ezarri den kudeaketa prozeduraren arabera identifikatu, zailkatu eta botako ditugu hondakinak. Isurgeta gertatuz gero nola jokatu. Produktu kimiko bat izuriz gero, berehala jaso beharko da produktuaren segurtasun datuetako fitxan adierazitako moduan eta zehaztutako surgatzailea erabiliz. Bildutako produktuaren kudeaketa egokia egin eta dagokion ontzian bota. Ordena eta garbitasuna. Praktika edo lan jarduna amaitzean, erabili diren gailuak garbitu eta erabiltzeko prest utzi behar dira. Entxufatuta gelditu behar ez duten gailu guztiak deskonektatu dituzula eta gasen izteko giltza itxi duzula egiaztatu. Zintzilikatu zure mantala eta laborategitik atera aurretik, garbitu zure esku eta besaurreak saboiarekin. Larrialdiak eta lehen zorozpenak. Ebakuazioa beharrezkoa denean, larrialdetarako irteeratik atera behar da. Aurrez lankide guztiei abizua eman da. Lasaitasunez jokatu eta autobabeserako planean zehaztutakoei jarraitu. Larrialdia zute txiki eta lokalizatu batek eragin badu, inguruan dauden produktu kimiko zuarberak kendu beharko dira, eta zutea itzaltzen zaiatu, itzalgailu egokia erabiliz edo berehala estaliz. Arropak edo ileak zu hartuz gero, oihu egin laguntza eskatzeko. Lurrean biraka ibili garrak itzaltzeko, eta ez ahaztu, ezin direla itzalgailuak pertsonengana zuzendu. Ez kendu, biktimaren azalera itzatzitako ehun zatiak. Erredura txikiak tratatzeko, kaltetutako gunea ur hotzeko sorrotadaren
azpian mantenduko da 15 minutuz. Erredula larrienak medikuek tratatu behar dituzte berehala, eta ez da komenigarria krema edo ukenduak erabiltzea. Izurketa gertatuz gero, kaltetutako gunea zabala denean, erabiliko dira segurtasun dutzak. Kutsatutako arropa guztiak kendu behar da dutza azpian. Produktu kimikoren bat begietara iritziz gero, korrosiboa izan ez izan, premia handiz jokatu beharko da. Begiak garbitzekoan, etengabe garbitu beharko dira begiak, eta kaltetutako begia atzen laguntzaz irekita mantendu behar da. Betazalen azpian ere garbitzea bermatzeko. Lesioa txikia izanik ere, medikuarengana joatea gomendatzen da. Laborategian, zipristintze kimikoen kasuetarako begiak edo azala garbitzeko berariazko produkturik badago. Produktu hori erabiltzera ohitu beharko duzu, kontaktua gertatu eta lehen minutuan aplikatu behar izaten baita. Ebakiak ondo garbitu behar dira, ur korronte handiarekin gutxienez 10 minutuz. Gero estali eta ondoren, tratatu egin behar dira. Produktu kimikoren bat ustekabean arnastu edo irentziz gero, beste zer egin aurretik, medikuaren laguntza beharko da. Guztiok jarraibide hauek betez gero, unibertsitateko komunitate osoaren segurtasunaren eta osasunaren alde egingo dugu.